22 minutu goizeko 9:00 eta gaur faktorian gonbidatu Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon, ongi etorri. Egunon, esker. Ertzaintzaren operatiboak ari dira azken egun hauetan izpidea jartzen, azkeneko jakin duguna da Donostian Realaren eta PSG-ren arteko partidaren aurretik izandako liskarretan emakumezko bat zauritua izan zela. Ikerketa zabaldu du segurtasun sailak, hipotesi guztiak zabalik dauzkala dio, Juan pilokatakada bat izan ziteken, edo baita beste norbait jaurtitako objektu bat ere. Familiak dio, Juan pilotakada bat izan zela. Eta barne ikerketa horrek, emango duena emango du. Ez dakitoren inguruko informazio hori badu zuen. Badakigu pertsona bat zauritua dagoela larri, uzin. Bueno, gutakiguna da bere senarrak esan dago, eta bere senarra gainera esaten du, ertzaina lagun disente dituela. Eta esaten duna da, fon pelota batekin, ero jaurtigailu batekin egontzela zauritu zutela, eta ez hori bakarrik, esaten du gainera, gainetik pasatu zirela, gero kasurik egin gabe. Bo, konseilariak esaten duena da, bueno, hipotesi guztiak, claro, toki batean ertzainak fon jaurtigailua botatzen baditu eta jendea zauritzen balin bada, pues horrez aparte zenbat alternativa egon daitezken horri nolabaiteko zentzua emateko, pues ez dakit zentzudan, ez? Baina niretzat oso kezkagarria da eta gu askotan hitz egiten dugu eredu polizialari buruz. Neri gainera esan diate jende gehiago ere badagoela zauritua, Donostian. Eta gainera ematen da futbolaren inguruan eta goratu nahi du PSG-ren kontra ere istiluak egon zirela, claro, klubak esan zion jendeari babesteko taldea, autobusean heltzen zirenean babesteko eta kargatu zuten. Orduan ez dugu ongi ulertzen zer gertatzen da, baina hor hipotesi ezberdinak egon daitezke. Ni beste egunean esan nuen eta berriro errepikatuko du. Nire ustez deskontrolatutako fenomeno baten inguruan hitz egiten ari gara. Eta hemen ez dakit norbaitek ertzantza kontrolatzen du. Eta ikusita sekuentzia, Tolosa, Donosti, Bilbo, Gasteiz, berriro Donosti, ba, guretzat hori oso susmagarri egiten zaigu, ez? Norbait tensioa altxatu nahi du, eta ez da ezker soberanista. Zauritutako ertzainak ere badaude, Donostiako kasuan, segurtasun sailaren oharraren arabera 8, Gasteizen 7 izan ziren, ertzainen kontrako oldarraldi bat ere ikusten duzu? Ez, bueno, istiluak toki guztietan daude, ez bakarrik Euskal Herrian, eta zentzu horretan, bueno, alakoak gertatzen dira. Futbolaren inguruan gainera nahiko ohikoak izaten dira, tamalgarria diren hainbat eta hainbat espresio, baina nik uste dut hemen dagoena da estrategia bat, eta nik hor, bai, seinalatu nahiko nuke, beste gunean egin nuen bezala gauza bat, eta da, niretzat oso larriak izan ziren, Erkorekak egindako sugerentziak. Zen eta, bueno, aste honetan 11 urtemuga da, eta ni hori bizi izan nuen lehen pertsonan. Eta ze estrategia erabili zuen Alderdi Popularrak 11 jatorria eta sugeritzeko? Ba, gauza bera egin zuen. Hau da, etzun sigla bat mentatu, baina bai utzi zuen hor gainean, bueno, denak dakigun hoiek, Erkoreka goza bera gintzun. Zukargi ikusten duzu EH Bilduri buruz izketan ari zela? Mundu guztiak ikusten du, zeinei buruz hitz egiten ari zen. Horre, arregatik esan genuen, bueno, aingarbi balin bat ukazu EH Bildu daukala. Osa, EH Bildu enkuesta guztietan, hiru probintzia hauetan, garaile bezala ematen dute, ero hor, nunbait. Eta orain, EH Bilduk erabaki du istiluak egotea, seguraski, hauteskundea galtzeko. Bueno, hori oso iluitzen zaigu inor gutxik sinistu dezakela, ez? Herri honetan, herri honen zati honetan, badaukagu arazo bat, eta da eredu polizialarena. Eta ez dakigu zergaiti dagoen enpeño bat, hortaz ez mintzatzeko, zeren eta azken finean, zein jendarte demokratiko batean, normala da, ziurtasunari buruzko eztabaida egitea, ez? Eta guk hori eztabaidatu nahi dugu, ez? Erkorekak dio baita ere, antolatutako taldeak daudela, gertatzen ari diren istilu hauen atzean. Horrekin bat egiten duzu? Nik ez dakit antolatua dauden taldea da, baina bera da konseilaria. Datuak ditu, eman ditzaztela. Zeintzuk dira, zen eta polizia infiltratua baldin badaude, istiluetan, eta badaude, eta ikusi ditugu, eta argazkiak ikusi ditugu. Hoiek, istilua sortzen dituztenen erdian daude, jakingo dute zeintzuk diren. Esan dezatela zeintzuk diren. Froga dituzte, esan dezatela zeintzuk diren. Bestela, egiten da, nola bitero, bueno,
sugerentziak egiten dira, gauza oso inkonexuak eta inkonkretuak esaten dira, haizu, zuk dituzu poliziak istiluren erdian infiltratuak, jakingo dute, ba, zeintzuk ari diran hori egiten, orduan, esan, zeintzu diran. Erkorekak esan duzunagatik, dozuk ulertzen duzu, hauteskunde kanpaina aurretestu inguruan egin ditu adierazpen hauek. Atzo, Imanol Pradales aiotaren lehendakari gaiari galdetu genion auzionen inguruan, berak esan zuen bera kanpaina garbia egitera dijoala, ez duela Erkorekaren adierazpen horren inguruko informaziorik, baina fokoa istiluak sortzen dituztenengan jarri behar dela, eta horiek gizartean ez dutela tokirik. Bai, lehenengo, bueno, etzekiela Erkorekak zer esan zuen, pixkat irutzen zait, pixkat arraro xamarra, ez? Gertatzen dena da, berak arazo bat zeukala, eta arazoa zen, babesten zunero ez Erkorekak esan dakoa, eta mundu guztiak konturatu da esan dakoa, ba, nola baitere ez dela bat ere onargarria, ez? Uste duzu EAJ dezer oso dagoela Erkorekak esan dakoarekin? Ez dakit, nik ustut berak egindako horri inguruan mundu guztiak egin ditu adierazpenak izan direla, nolabait ere, ba, jokoz kanpo zeuden adierazpen batzuken inguruan, ez? Nik garbi dakat lehen aipatu izan dudana, ez? Nire uste herri honetan, herri honen zati honetan, hiru probintzia hauetan, eredu bolezaren inguruko, eztabaida bat egin behar da, eta nik ez dakit zeintzu dauzkaten arazoak horretaz hitz egiteko. Hemen ez dakagu inongo arazorik. Azte batean, ez dakit zenbat istilo egon dira, pertsona bat uzian dago, bere garaian kabaka hil zuten, ez dakagu arazorik, eta jendea ospitalera eramaten dugu noiz behinka, ez? Polizia jodiolako, itzengo dugu horretaz. Tolosako inauteriaren erdian kale batean istilua daude eta hartzantza karga bat egiten du. Normala irutzen zaigu, hori gertatzen da mundu osoan. Orduan, dakau arazo bat, arazo hori zein da? Norbaitek estrategia badu, ertzantzaren perfila ez da egokiena, eta bere garaian hitz egiten genuen polizia euskaldun demokratiko batean, edo ertzantza inkontrolatua dago, porque nigo horatu nahi dut, pasaden udaran, ertzantzak borrokan deituriko plataforma batek esan zula turra etzela pasatuko Euskal Herritik. Hau da, polizia horrek mehatxatu zuen turra etzela pasatuko Euskal Herritik. Orduan, dakau arazo bat, edo ez dakau arazo bat, daukau arazo bat. Arazoa zein da, polizi bakoitzak bere izena bizenekin da arazoa, ez, da, eredu polizial bat, eta eredu polizial horri, horregin bertzaio, lasaitasun guztiarekin, inori reindu gabe, baina sakonean erabakiz ze motatako polizia nahi dugun kasu honetan hiru probintzietan. Eta iruditzen zaizu ertzainak borrokan plataforma honek eta sindikatuek oro har segurtasun sailarekin daukaten gatazka laboral horretak edo egoera horrek badaukala eragina era honetako gertakariekin? Segurazki, borki iragarri dute, sindikatu batzu gutxien ez, zelo greba bat egingo dutela, eta beraz, alako gauza gertatzen direnean, ba, kontestu horretan eman da, nik ez dakit lotura zuzena duen, ero ez, baina segurazki harreman istilutsu horrek, konseilaritza eta hartzantzaren sindikatuen artean ere, pues ez dugu giroa lasaitzen laguntzen, ez, eta segurazki, nik ez dakit lotura zuzena duen, baina kontestu horretan gertatzen direla gauza hauek garbi dago. Bai. Hilabete falta da, hauteskunde kanpaina abiatzeko, apirilaren 21-eko hauteskunde kanpaina abiatzeko, inkestek gorako joera bat iragartzen dizuete, espektatiba handiegiak sortzen ari dira, zuen jendearen artean? Ez, gure jendea oso pozi dago, jendea lasai dago, gu bagatoz nola baiteko ba, urte luzetako igoera tendentzia batetik, horre jendeari lasaitasuna ematen dio, poza ematen dio, nik askotan eta guk askotan aipatu izan dugu sirimiria garela, ez dakagu inongo ansietaterik, ez dakagu jendea atejoka esaten lanpostu bat behar duela administrazio publikoan, gu sirimiria gara. Eta sirimiri horik horrek kalatu egiten ari da hiru probintziak, nik esango nuke Euskal Herri osoa, porque Euskal Herri osoan 7 lurraldeetan independentismo ezkerrekoa gonazko joera du, eta egia da, ba, historikoki beti hiru probintzietako hauteskunde hauetan, eman dela garaile alderdi bat, eta momentu honetan hori zalantzan dagola. Zalantza hori egotea ja, gauza bat eta ondorio politiko badu, eta nire ustez importantea da, eta da, ezker independentistaren aukera irabazlea, ba, mai gainean dagola. Gero, gertatuko da, azkenean,
nik uste dut mundu guztia apaltasun nahikoa auki behar dula esateko, azkenean herriak erabakiko du. Baina herriak momentu honetan ematen du, ba, aukeran egon daitekela ezker independentistari ba, garaipena emateko, baina ikusiko dugu. Zuen lehendakari gaiak planteatu zituen baztertzaileak izango ez diren koalizioak emaitzak ikusi ondorenean EAJ-ak argi esan du Alderdi Sozialistarekin berriz koalizioa osatu nahi lukela esperientzia ona izan delako PSEek ez du hain argi esan baina Anduezak argi esan duena da zuek etzaretela agintera iritsiko bere eskutik horrek gobernura iristeko aukerak izten dizkizu Bai, guk uste dugu beraiek itxita ukatela jaitun bat. Ea zenbakiek ematen dioten. Eta hemen badago, variable bat ere, komenigarri izango zena, beraiek argitzea, ez? PNV PSOEek badute bokazioa gobernua errepikatzeko. Oda, berdinak berdinak egitek jarraitzeko. Badago aukera bat, eta da, bien artean ez, eltzea hogeita mazortzira, eta esan behar dioten agendari bozkatu baino lehenago da, ea onartuko dituzten peperen botuak, Gipuzkoako diputazioan bezala, Durango bezala, hori komenigarria da. Baina hortik aratago, zein da arazoa guretzat alako gobernu formula batena? Guretzat agortua da, bueno, esaten dute oso ondo funtzionatu dula, baina eskeneko ando ezan entzun genuen, nuen dala hilabete bat, esan ez, gobernu hori agortuta zegola. Eta gainera konsellaria sozialista bakarri funtzionatzen zutela, orduan, bueno, sekuentzia jarraitzen balin badugu, nahiko arroro xamarra da. Baina hortik aratago gauza bat erreflexio bat luzatu nahiko nioke jendeari eta entzuten gaituzten guztiei, ez? Eta da, hiru probintzia honetan, ze aurreratu dezakegu? Bueno, aurreratu dezakegu, argita garbi, ezker independentista indartuko dela, asko. Baina aurreratu dezakegu beste gauza bat, eta mandato demokratikoari lotua esaten dut. Jendeak abertzale bozkatuko du, eguneko 70-ean. Bozkatuko du PNV, bozkatuko du Euskal Herria Bildu. Ez dakigu sumarrekoak helduko diren, ero ez, dena ematen du ezetz, baina ez dakigu, jendeak erabakiko du. Eta, bueno, sumarrekoak ere teorikoki onartzen dute gu nazio bagarela erabakitzeko eskubidearekin. Orduan, esaten duguna da, jendeak eguneko 70-ean abertzale bozkatzen balen badu, horrek ondorio politikoak eki beharko ditu, herri honetan, porque hori da, herriak bozkatzen duna. Eta jendeak, ere, herriak bozkatuko du ezkerrera. Seguru gaude, PSOE gu, sumar ez dakigu helduko den, bagaiengo bat izango garela. Orduan, jendeak zer eskatzen du? Eskatzen du politika abertzaleagoak, burujabetzaren aldekoagoak, eta politika aurrerakoiagoak. Ze gobernuk egiten dio benetan atxikimendu politikoa nahi horri? PNV PSOEko gobernu batek? Ez, hori da nini gobernu bat. Ez abertzalea, ez ezkerrekoa. Eta orduan, hori nolabait ere ez da gure ustez jendeak nahi duena. Beste gauza bada aritmetika parlamentarioan horrek ematen dula. Baina nik adibidea jarriko dut, ez naiz luzatuko gehiagi bestela, bukatuko dut elkarrizketa. Jendeari galdetzen zaionean enkuesta batean, jendeak erantzun egiten du. Eta gero dago kozinila deitzen dioten hori. Hori da alderdi konbentzionalak egiten duten agero paktuen bidez. Baina jendeak herri honetan, hiru probintzia hauetan, beraz herri honen zati honetan, bozkatuko du abertzale, soberanista, independentista, eta ezkerra. Hori da bozkatuko duna. Dena den ez da kontraesankorra planteatzea baztertzaileak izango ez diren koalizioak nahiko zenituzketela, eta gobernu formula nahiko zenituzketela, horrako kontatzea bai PSErekin eta bai EAJ-arekin, eta hori ezkerretik sumarrek eta Podemosek ere kritikatu dizuete, eta gero esatea PNV-PSE ez dela formula egoki bat. Ez da formula egoki bat, zentzu batean, eta da, mandato demokratikoari nola baitere muzin egiten diolako. Hau da, legislatura bat bukatzen denean, alde sozialistak esan du, zer lortu dugu legislatura honetan? PNV politika abertzaleak ez egitea, soberanismoa ez egitea, prozesoa ez egitea. Bueno, eta PNV esaten du, bueno, badaka sozio bat, ba, bueno, nahiko merke ateratzen zaidana, eta, bueno, politika sozial eta fiskaletan, ba, ez dugu gehiegi sakatzen. Orduan, esaten dugu, zerretik ez dugu kasu egiten jendeari. Jendeak abertzale bozkatuko du, jendeak soberanista. Orduan, zein da joku araua? Badakigu hau nahiko iraultzailea izan daitekela politika konbentzionalaren zentzu batean, ez? Alderdi sozialista onartu beharko du hiru probintzia hauetan jendea eguneko 70-ean gutxienez abertzale bozkatzen dula, herri hau zati honetan abertzalea dela,
Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak onartu beharko du, herri honetan, politika aurrera goia nahi dituela jendeak. Orduan, posible dugu joku arau hoiekin konformatzea hildo gobernamental bat, gobernu kooperatibo bat, horri kasu egiten diona, mota dezagun adibes estatus politikoan. Estatus politikoaren gaia, bueno, aparkatu zuten, baina gu mai gainean jarri nahi dugu. Eta berriz ere, eztabaidatu. Orduan, abertzalegoa eguneko 70 balin bada, eta 15 parlamento horretan, horrek erreflejo eki beharko du estatus politikoan. Abertzalen artean adostasuna lortu beharko ditugu. Beste guztiekin ere bai, baina gure artean ere bai. Gero Madrilera juteko, baina ezkerreko politiketan gauza bera gertatzen da. Ezkerrekoa garenak adostasuna lortu beharko ditugu, ez? Horretaz hitz egiten dugunean gobernu kolaboratibo batetaz. Ela sindikatuko idazkari nagusiak Mitxel Lakuntzak aurreko astean mikrofono hortan bertan atxekabe puntu batekin zioen aukera politikoek zuen artean geroz eta antz gehiago daukazuela eta ez zaudetela aukera politiko bakar bat ere proposamen erreformatzaile bat edo iraultzaile bat planteatzen duzuenik. Bueno, ya clásico bada, ez? Alako adierazpenetan, ez? Neri larriak iruditzen zaizki termino politikoetan, ez? Ze zentzutan. Zuk esaten baduzu alderdi politiko guztiak berdintxoak direla, ze esan nahi duzu. Berdin dela PNV eta EH Bildu bozkatzea, datozen hauteskundetan hori da esan nahi dena. Esan dezatela, garbi eta garbi. Karo horrek sinesgarritasun arazo bat du. Baina, nik esango nuke, beitu hemen badago arazo bat. Eta arazoa da, hiru provintzietako datorren hauteskundetan lehen aldiz ezker independentistak irabazi dezake. Movimendu sindikalak hartu beharko du erabaki bat, eta da, ze komeni zaizu gehiago bloke independentista ezkerrekoa indartu, ero ez. Eta horren inguruan egin beharko duzu azterketa bat. Bloke independentista horrek bere programan eramaten ditu neurriak etzaizkizu denetari gustatzen, ongi. Baina esatea, hemen alderdi politiko guztiak berdintxua garela iruditzen zaigu pixkat iraingarria ere zentzu batean. Esaten du berrespeto guztiarekin. Zer eta berdintxua balin bagera zerretik ez digute diputazioa Gipuzkoakoa gobernatzen uzten? Zerretik egiten dute paktu bat PP-rekin? Si hain berdintxua balin bagera ez lego, ke hain beste arazorik egon behar usteko ustez oso berdintxua garen EH Bilduko gobernatzen zerretik ez digute uzten? Eta zerretik Ayusok esaten du legalizatu behar gaituztela? Orduan, irutzen zaigu batzutan frivolitate puntu batekin ere hitz egiten dela, ez? Dut zaten kasu honetan, baina uste dut neurrian eta proportzioan hitz egin behar dela gauza hauetaz. Amnistia legea gaur izango da eguneko izpide nagusietako bat, Junsek, RCek eta PSOek itxi dutelako, amnistia legearen inguruko lege testua eta justizia batzordean gaur emango da hori ontzat. Iruditzen zaizu akordio honetara iritsi izanak amnistia lege honekin legealdiari, Sánchezen gobernuaren legealdiari, emango diola bultzada bat? Nik uste baietz, nik uste pozgarria dela alako akordio batetara heltzea, uste dut oso berandu heldu dela, baina, bueno, bota ezagun heldu dela momentu propioan, baina zerraitik esaten dugu legealdiari pixkat berandu etorri zaiola hau. Zene, eta guri interesatzen zaigu legealdi honetan irekitzea beste eztabaida batzuk. Eta, bueno, ongi etorria amnistiaren legea, gero aurrekontuen inguruko eztabaida egongo da, baina guk beste eztabaida bat egin nahi duguta da plurinazionalaren inguruko eztabaida, arazo nazionalaren inguruko eztabaida. Eta guk uste dugu gobernu formula honek Espainiar estaduan aukera ematen dula horretarako, aukera ematen du eztabaidatzeko. Eta orduan uste dut, guri interesatzen zaigun eztabaida dela momentu honetan, Euskal Herri osoan dagoen eztabaida bada, porque Nafarroan ere irekita dago batzordea, baina Lapurri Baxena Farra eta Siberuan ere badaude eztabaida hori egiten, eta hau da, Euskal Herriak zemotatako burujabetza maila behar du, beste politika batzuk egiteko. Eta uste dut, komenigarria zaigula lehen bailen nola baiteko egonkortzea legislatura hau, zertaz hitz egiteko. Estatus politikoari buruz hitz egiteko, Euskal Nazioari buruz hitz egiteko, gure nazio izaeraren errespetuari buruz hitz egiteko, eta horretarako, bueno, azken aldian entzun dut EAJ-ko hainbat jende, gutxinez batzuk, esan ez lehenengo komenigarri izango zela abertzaren arteko, ez bakarrik abertzaren arteko akordio bat, baina bai abertzaren arteko akordio bat, gero Madrilera nola baitere indarrez juteko, bueno, hori da
azkenengo hamarka luzetan eta azkenengo urtetan ezker independentistak plantatu duen markoa, eta gu posten gera, marko hori orain izatea nola baitere mundu guztiak onartzen duena, ez? Aurrekontuen inguruko negoziazioaren bat, kontakturen bat hasi da Espainiako gobernuarekin, edo proposamenen bat jarri dizuete mai gainean? Hasi ginen, baina gero anistiaren gaia etorri zen erdira, eta nola baitere ematen du, pues, horrek, ematen du ez, hori horrela sortatu da, azkenean, bueno, dara atzeratu du, nik uste eta aurrekontuak ongo dira, maiatzaren bueltan, eta guk ba negoziatuko dugu noski. Koldo auziari buruz argibiderik eskatzeko asmorik baduzu Sanchezi? Bai, guk uste dugu beraiek azaldu behar dutela ze gertatu den, ez? Lehen komentatzen genuen ez dakit ja airean geundenero, ez? Ez? Baina norbaitek uste du oraindik guk independentzia zeretik nahi dugun azaldu behar dugula. Benetan. Hau da, beste gunean sestaun esaten nun eta ezkerralean esaten nun. Hemen independentziaren inguruko eztabaida eta burujabetzarena askotan egin da termino, bereiek dioten bezala identitario terminoetan, ez? Baina galdera da, zuk, zure alaba, zure biloben etorkizuna nun ikusten duzu hobeago izango da, izan daitekela. Euskal Herrepublika batean, nun bestea beste soziologiagatik fascistak ez dira egongo parlamentu horretan, edo uste duzu obedela ustea, ba, zure seme alaben eta biloben bizitzaren eskubideak, etxe bizitzarena, osasungintzarena, euskararena, nartasun nazionalarena, Espainiar estadukoen eskuetan, nun, bueno, orain dago Sánchez eta bihar egon daiteke Feijoboxekin, ez? Orduan, hortik haratago gainera korrupzioarena, oso bide luzea duen fenomeno kultural bada Espainiar Estatuan. Beti esaten dut eta berriro errepikatuko dut. Espainiar Estatuan pikareska da genero literariorik gorena. Pikareska ze da trampa egitea eta orduan hori oso kulturala da. Eta zoritxarrez, ba ikusten dugu alakoa gertatzen direla. Nik espero dut zoek momentu honetan hori moztea, moztu behar den bezala. Alonsotegiko udaleko ustezko irregulartasunen auzian, zuek askotan jarri duzue fokoa EAJ-aren gainean arkzeukalako alkatetza. Atzo epaitegiek errugabe jo zituzten epaitutakoak. EH Bilduk zerbait zuzendu beharrik ikusten du? Ba, ez dakat informazio hori, baina, bueno, ez dakite nola garatu den epaiketa hori, ez dakit bestut ezagutzen epaia zen izan da, baina eske hiru kasu segidan egon dira Alonsotegin, hiru alkateekin. Orduan, bere garen esan nun, kastina egiten duen Alonsotegin alkatetzak aukeratzeko, ez daka begi oso ona. Kasu ondan esaten du... hori ez dagoela diru publikoa gaizki erabili izanaren eta inor bidegabea beraztu izanaren zantzurik. Orduan onartu beharko da eta respetatu beharko da hori eta norbait eskatu behar balin bazaizkio nola baiteko barkamenak ero gaizki esana, ba esan beharko ditu, baina uste dut lehen egontzela kasu bat nun guztiz kontrakoa esan zutela, orduan ez dut ezagutzen. Baina guk ez dakagu arazorik erru bat egiten dugunean, esateko erru bat egin dugula. Lehen aipatu duzu, martxoaren 11 datorren astean, astelenean beteko dira 20 urte, atentatu haietatik. Goizartako zure prentzaurreko bat askorentzat gakoa mugarri izan zen, ordurarte eta izan zela zioten teoria nagusien aurrean, beste norabide batzutara begiratzeko. Agerraldi hura, zen neurritan egin zenuen intuizioz, etzeukalako ark etaren egiteko moduarekin zerikusirik, eta zen neurritan egin zenuen informazioz? Lehenengo ordukoa askoz gehiago izan zen intuizioa. Ba, modu sarangatik eta barrekin, eta gero guardikoa genuen informazioa askorekin, bestea beste, Europatik jasotzen genuen hainbat eta hainbat informazioa, ez? Eta nik uste dut, bestea beste batzutan esan dudet, eta uste dut, bueno, komeni dela gogoratzea, ez? Batzuk gezur handi bat antolatu zuten, hauteskunde batzuk irabazteko, eta ez gaituzte barkatzen egindakoa. Mundu osoaren aurrean utzi genituelako gezurti batzuk bezala, ez? Eta horregatik, uste dut, jendeak gogoratu behar dula gauza oso simple bat. Eta da, egunaretan ere nork esantzun egia eta nork gezurra.
eta nik uste dut horrekin nahikoa dela. Prentzaurreko hartatik arago, ze beste mugimendu egin zen dituen goizartan, saiatu zinen zeneukan informazio hori beste erakundetala erarazten, Ibarretxerekin hitz egin zenuen esaterako? Bai, zenuen Ibarretxerekin, bai. Ibarretxe atera zen goizean oso nere ustez. Bueno, errespeto handia diot Ibarretxeri eta ez dut Ibarretxeri buruz ezer txarrik esan nahi. Egia da, egin zituela adierazpen batzu momentu konkretu batean, uste dute oso tensioa handiko momentuak zirela. Alakoak esan zuenean, nik galdetu nion zerraitik pentsatzen zuen eta zela, eta esan zian etzuela informaziorik, baina bueno, mundu guztiak esaten zula. Eta nik aukera izan neon esateko eta ez dago honen atzean islamismoa dago. Gure iturriak eta batzutan aipatu izan ditut oso garbi esaten digute hori, bai Italiako zerbitzu, inteligentzia zerbitzua, bai Britania handiko zerbitzuak, mundu guztiak apuntatu egiten ari dira islamismoari. Orduan, gero gainera, ez helburuagatik, ez moduagatik, hori eta ez du sekula egin. Eta orduan, bueno, esan nahi nun, hitz egin nula, jende askorekin hitz egin nun, zeren eta, bueno, azkenean fokoa gure gainean zegoen, ez? Mm-hmm. Baina, bueno, ni oso arrotasun handiarekin esaten dut, bi gauza arro egoteko modukoak egin nituela, ez? Badaka lagun bat esaten diala, atera nintzenean esatera islamismoak egina zuela ekintza hori Europako bultza guztiak erori zirela, eta beraz ekintzak antikapitalista eraginkorrena izan zela azkenengo urteetan, eta bi, beti bezala egia esan genulako, eta azkenean gutxinez garai horretan egia ateak ireki zitu. Dagoeneko hasita zeuden garai hartan gerora etaren desagerpena ekarriko zuten mugimentuak, txilarren esate baterako elkartzen hasiak zineten, norabide horretan bultzada izan ziren atentatu hauek sortu zuten kontrakotasuna? Nik uste dut kontrakotasuna baino mundu aldatu zen. Amaika ez ere egon zen, eta amaika emerekin, bueno, amaika ez erekin mundu aldatu egiten da, eta estatu batu harrek imposatzen dute beste marko bat planeta osoan, ez? Eta da, antiterrorismoaren gerra bat luzatzen dute mundu osoan, beraien helburu garbia dena, bueno, rekurso naturalak dituzten herrialdea kontrolatzea, orain egiten ari diren bezala. Eta horrek paradigma nola baitere aldatu egiten du munduan. Eta horrek Euskal Herrian badu bere eragina ere, eta eragina du, eta nere bai, eta eragina du ezker independentista nere bai, nola ez, kezkagarriagoa izango zen ez eukitzea eragin hori, ez? Baina mundu aldatu egiten da. Eta mundu aldatzen denean zu behartuta zaude zu ere aldatzera. Nire ustez horrek bultzatu egin zuen, bueno, ja lehendik zetorren erreflexio bat, ez? Barnaldo Tegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzegatik, horrengora arte. 9 jo berri dira.